Infantil kadete neskak, 3 tanda jokatuko dira. Lehenengoan Bermio C, Tolosaldea D, Lutxana Tolosaldea C, bigarren Eustio Bermio D, eta Tolosaldea B, eta hirugarrenean Tolosaldea A, Portugalete, Bermio eta Kai. Animo, Tolosaldeako ontzibi, eta Bermioko beste bi. 20 segundo, balio da. Gogoratu, lehen kaletik Bermio, bigarren kaletik Tolosaldea, hirugarren kaletik Lutxana, eta laugarren kaletik Tolosaldea doa. Tolosaldea C, kasu honetan. Bermioko arraia sokaren ekitaldi barri bat, eta gogoratu bederatzi tanda jokatuko dirala eta 11:30 erakustaldi praktikoak sotapatroi sistemarena. Lehen esan dugu moduan, sotapatroi embarkazioetan etxeta ibili instala eta eskubuturrien eroaten dau zero bat eskubuturrien eta horren bitartez itxosola jauziko hori makinien geratu egin ditzake eta aukerea egon barri dobe embarkazioa igoten. Porteroa sortziak leheneko ziabogearen bila eta azter egoko dugu leheneko ziaboga leheneko maniobra horretako denbora. Baina lehenengoa Tolosaldeko C ontzia izan da, bere temporie makiniek eldirotzulo mesedez, makiniek eldirotzulo mesedez. Honezen dira, temporak lehenengo ziabogan, lehenengo Tolosaldea C, minutu bi eta 21 segundo, 2:31. Bigarren Tolosaldea D, minutu bi eta 27 segundo. Hirugarren Lutxana, 2:43, 2:43 eta laugarren Bermio, minutu bi eta 49 segundo, 2:49.
Azkeneko arraukadak emoten den laugarren kaleko Tolosaldea zen, lehenengo postuan, eta eurentzako izango da garaipena, hortxe borrokan beste urtiak bigarren posturako, borroka polite, Luchana, hementxe datoz laugarren kaletik, Dago bero bat, eta bigarren postuaren, eurentzako izango da, Tolosaldea zen, bigarren kaletik, azkeneko arraukadak, Tolosaldea zen, hementxe datoz Luchana, eta txalo bat Bermioko neskantzako, eta azkeneko arraukadak emoten deneko kaletik sartuko dira, eta Bermiontzako, bigarren Deustu Bermiotek eta Tolosaldea zen. Odeietan marraztutako ideiek daramate sarri zuganaino. Usten ditu hortziak, odei lodiak, malkoak isuri nahian, nora ez da. Zentzurik gabeko egunei, zentzuak topatu nahian, Tolosaldea zen, lau minutu, berrogeta hemeretzi segundo, eta eundeko. Bigarren Tolosaldea zen, 5 minutu, 11 segundo, hirurogeta zazpi, eundeko. Hirugarren Luchana, 5 minutu, 16 segundo, 83 eundeko, eta laugarren Bermio, 5 minutu, 22 segundo, berrogeta bost eundeko. Tiempos de la primera ciaboga, Tolosaldea zen, 4:59:05. Bigarren segundo, Tolosaldea zen, 5:11:67. Tercero, Luchana, 5:16:83. Y cuarto, Bermeo C, 5:32:45. amaiera ona izango duen, esperantzan jartzen dira martxan erlojuak. Bestela zentzurik izango alukete, elkarri egindako promesa hoiek. Zentzurik gabeko egunei, zentzua topatu nahian, orduak geldirik zuri soraude, jada nekatuta, zentzurik gabeko Gauzia kontenu hasia ziaboga, egiteko prez, lehenengo postuan Tolosaldea, bigarren Bermio, eta hirugarren Deustu. Hortxe, hasiko dira maniobra egiten laster. Tolosaldeako neskak. Hortxe, hasi dira Tolosaldeakoak, zagonetako. Bermio zagorai. Bermio. Eta Deustu falta da, ia sosetzen dagoen Bermio, Deustu orain. Deustu. Hortxe, hiru ontziak Tolosaldea. Lehenengo postuan, Bermio B, bigarren, hirugarren Deustu. Eta denborak, honako honek dira, lehenengo ziabogan, Tolosaldea B, 21, Bermio B, 41, Deustu, 3 minutu justo. Tiempos de la primera ciaboga, Tolosaldea B, 2:31, Bermio B, 2:41, Deustu, 3 minutos justos.
goguz denpora ofizialak, baina aurreratu gehiago bigarren txandako ontziek ez da dela hobetu Tolosaldean zen lehen txandan egin dagoen denporena 4:49. Horregatu 4 traineruak, horregatu 4 batelak, traineruak. Lehen kaletik Tolosaldea, bigarren kaletik Portugalete, hirugarren kaletik Bermio, eta laugarren kaletik eta 8 lotan daude, gauez aizearekin dantzaien dute, beraien itzaletan murgiltzen nintzen, barruan eramana isladatuz. Aizearen astindutan askatuz, gorputz libre bat bilakatuz, kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan. Tambor soinuek eraman ninduten, ondarko xo haietan galtzera, zearen leunkadak sentitzera. Tolosaldeak egiten maniobra, bigarren Bermio, hirugarren Portugalete, demarkatu bigarren Portugalete, hirugarren Bermio, eta hortzela bakaiku laugarren, bakaikurentzat lehia gogorra, Tolosaldea nagusi aurreko Portugal, eta bigarren Portugako borrokan, Portugalete eta Bermio. Azken txampan sartuta, lau, ontziak, eta aurreko handa bietan gertatu garlez, Tolosaldeko ontziak indartzu. Hemen txelatzen traineruak jota azul lehia gogorra bigarren posturako, Portugalete eta Bermio narkien leheneko postuan, Tolosaldea laugarren gaitu dator. Azken txampan txakuta laster, balon berdera enduko dira, eta bendi eskerten da beharraulariek, salien txaloan. Tolosaldea diogu moduan nagusi, baina lehiako itxebenetan Portugaleteko eta Bermioko nesken artean bigarren postureko. Baina hemen baino gehiago garrantzitsuena parte hartzea da kirolparetan. Hortzelako zontiak, lehenengo kaletik Tolosaldean, bigarrenekin Portugalete, hirugarren kaletik Bermio, eta hortze, Tolosaldeak lortzeko paretzena, bigarren Portugalete datori, hirugarren Bermio,
Infantil kadete mailako denborariko onena tropadak, 4 minutu, 42 segundo, 42, euneko, 4.52.42. Bigarren Portugalete, 5.01.02, 5.01.05. Hirugarren Bermio, 5.04.24. Eta laugarren Kaiku, 5.19.58. 5.19.58. Eta hortxe dauz,